Klarrunen bidez jolas bat bidaltzeko, hemen play emango diogu, bigarren aukeran challenge modalitatea aukeratuko dugu, eta ezaztu noiz arte izango dut epea betetzeko. Bale, adibidez, astelehenera arte. Sortuko dugu jolasa. Eta orain beko partean, gogoratu linka eta pina agertzen zirela. Baina, horiek ez ditugu kasu honetan erabili behar. Zuzenean, Klarrunen ikonoa sartzen bagara, hemen gure gela guztiak agertuko dira, bale? Lehenengo gela aukeratu, adibidez hau, eta gero zemotatako jarduera, bale? Kasu honetan, tarea bat. Joaten nahi zuzenean, eta hemen izenburua, deskripzioa idatziko dut, gainera jarri alduzue data berdina, osea, astelehenera arte izango dutela egiteko, bai, uste dut zela 12 arte. Horrela, data berdina izango du, eta hau eginda dagoenean, jarriko dut kajutzuelasa, jarduera sortuko du. Eta ikasleek zuzenean URL honetan sartzerakoan, izena jarrita, jolasa egin ahal izango dute.